Gutxieneko soldata propio aldarrikatzea justizia eta demokrazia ekintza bada, bizitzaren kostoa soldaten oso gainetik handitzen ari delako, eta hori ez da bidezkoa. Betoen, ezberdinkeria bidegabearen eta prekarietate kronikoaren aurrean, Euskal Herria Bilduk uste du posible dela herri honetan gure realitate sozioekonomikora egokitutako gutxieneko soldata propio bat bermatzea, jendearen bizibaldintzak hobetuko dituena. Ziurgabetasun garaietan funtseskoa da langileen bizitzetan segurtasuna bermatzea. Euskal Herria Bildun uste dugu herri honek badituela nahikoa tresna gutxieneko soldata propio bat ezartzeko eta gure esku dagoen guztia egingo dugu hori lortzeko. Ez dugu Madrilen baimenaren zain geratu beharrik, nahikoa eskumen badugu horretarako eta hortan ahaleginduko gera datozen astean. Ostiralean, Gasteizeko Legebiltzarrean, Mikel Torres sailburuari interpelazioa egingo diogu, eta hori iragartzen dugu, eta gainera Nafarroako parlamentoan geroa bairekin batera antzeko ekimen bat erregistratu dugu.